txorienetarak eta ongi etorri gure sukalde txiki eta gozonetara. Gaur baiku zemagarren programa daukagun, padre. Zemaki borobila da. Gaur, 89 data. Hori, berezia da, ia 100. Borobila da 100. Eta 89 zaitik ez? Ez dakit, niretako gehiago da 100, ez? Egungarren programa horrek emoten dutzu. Osa, nik daukat, urtia dia borobila gehi bat. Bueno, borobila aztelenin izango da zigor. Baina gaur isa, hor, urbil gauz. Isa. Bueno, gaur ostirala dugu, eta baik ostiraletan famatuen bideoa jartzen ditugula, eta gaurko, nik ez dakik gaurko bideoa jartzea, zekusitan nundi bialtzen digun, oza, mesedez. Kimetze txabek enbidixa emondozku, Tailandiatik bidixo hau bialtzezku. Kaixo txorienez, egon zabete, ikuste zuen bezala ni ezin aizke jau, ondartzan nago, Tailandian oporretan. Kejatzeko moduen. Eta gaurko errezeta erronka Tailandiakin lotuta izangoa. Ez dakit bakizuen, baina hemengo gastronomia oso, oso anitza da. Baina ni alaren naiz oso originala izan eta plater tipikoenetariko bat aukera dut, zen ere gustokoenetariko bat da, pad thaia. Hemen plater gehienak bezala proteinak aldia aldau, eta pad thaian ere bai, batzuk oiaskoakin jateu, beste batzuk langostinoakin, tofuakin, nahi danakin, orduan hori zuen eskutzikoet, nahi dezuena aukerau, nahaztu nahi badezue, edo nahi dezuena, segurazki oso nahongo da aukeratze zuela. Beraz, hoxe, zueko erresperoet patai goxo-goxo emozuela, eta bitartean niko hemen asko jango ditut. Gitarri, gote. Eskerik asko eta ondo izan. Agur. Agur. Hala, basuk jarraitxu eguzki xartzen, guk kozina behin gaula. Baina ez da izan, da, txakurra gitarra jotzen. Gero atzian jendia, oza, ekusten dana zeudela, holako, ez da gitileta batean, ero. Girua badau. Triste. Bueno, pad thai, atzizki horre jadan esaten dugu, ez? Tailandiako errezeta bada, eta berak esan dago, hemen aukera ezberdina daude, normalian izaten dira erotarrinskak ero tofua, oiaskoerekin ero badao, eta nik esan dut, biakeren astu izan da, zeratik ez dugu egiten, bat otarrinskekin eta tofuarekin. Gero gainerako osagaiak, pila badauzkago, batzuk ezberde, arraroak igual zuentzako izango direna, baina lortzen erreza direna, eta honekin hasiko gara. Eta honekin, postreak ere han badak izite prestatzen, ez da, Patri? Nik ustot baietz. Eta, Tailandiako hildotik jarraitxuz, nik betztako postre bat egingot. Beraz, gazin artean nik ustot famatuena dela pad thaia, baina gozoen artean, mango sticky rice. Hau da, mango, arroz, itxaskorra edo lako zehose. Hau da, arroz esne bat, Tailandiako erara. Aurreratu dizugu gaurko eskaintza zein izango dan, oberena izango da, lehen errezeta nola joango den azaltzea, eta lanian hastea. Lehen bizi, gopor banatan, ontzen jarriko ditu otarrainskak eta tofua, sesamo olioarekin, arrain saltzarekin, eta soja saltza pixka batekin. Gero, guokean egingo dugunez, gainerako osagaiak prestutziko ditu. Saltza egiteko, tamarindo pasta, soja saltza eta azukre pixka bat nahaziko ditugu ratilu batean, irekinaldi bat eman, gero lima saltza eta arrain saltza pixka bat gehitu, eta gorde egingo du. Pasta, egosi, paketea jartzen duen denbora. Dena prest daukagonean, martxan jarriko du. Lehen bizi, otarrainskak eta tofua salteatu ingo ditugu. Gorde. Sartai berdinean, tipuleta eta baratxuria salteatu, gero otarrainskak eta tofua gehitu, fideoak, arrautza irabiatuak, dena ondo nahasi, eta saltza botako digu gainetik. Bukatzeko, lima zuku pixka gainean, soja ernamuinak eta honegin. Eta gaurkoan osagai ezberdina dauzkagunak, tamarindo krema behin erabili genuela, eta honekin eteren txistea egin aldala, zera mikatza bera bakarrik bezala. Gero, arrain saltza nik, ez dakit, ez nuken horitzapenik, ostrana bai, baina arrain saltza nik dakiela lehen aldia erabiltzen dugula, baina Patrik esan dira erabiltzen dugula, eta gero arroz fideoak. Arroz fideoak hauek ingo ditut, ura irakiten azten denean, sartu ingo ditut, eta berez 3 minutu jartzen du egosten, baina nik itzali ingo dut, eta horrutziko ditut biguntzen, zegero kontutan izan hemen pixkat kozinatuko ditugula. Hori esan da, otarrainskak eta tofua, hartuta ontzen jarriko ditugu, honekin, soja saltza pixkatekin, arrain saltzarekin eta sesamo olioarekin. Eta tofua batez ere beti, ze bestela ez dauka ezen ezapurerik honek. Tofuko itxaua. Beti hementxe tofuan kontrako gauzak esaten, baina, alatabea usartzen gara ekartzen. Izen ona, erreztan izena berez, luzea, pad thai baino da, Kwai Tiu Pad Thai.
Ba, hori nik hori pentsatzen nuen esatea, baina programa erdia jongo zitzaigun hor da. Bai, bueno, ez da ilusia eta. Kuaitiu, horrek itxotza referentzia fideoei, esan nahia da arroz fideoa, paz da salteatua, eta tai izango zen Tailandiara edara. Berez, guk paz tai esaten dugunean, honek nahi dago esan salteatu Tailandiarra. Eta bada, herrialdeko nik uste dut platerik ospetsuena, han egoten die postutxo pila bat, emakume da gizonekin, horrek guokean, salteatzen, arroz fideoak, eta gero saltza eta barazki desberdinekin, normalian, eta proteina hori aukeran, kimetzak esan daben bezala, platera osatzeko. Hori da. Beraz, otarrainxekin, oiaskuekin, itxinda txerriara gixakin, arrainakin, tofuakin, edo, zeratik ez, dana batera. Ni bakit kasu honetan, tofua gure taldekide Alexen gatik aukeratu dozula, ze otarrainxekin bakarrikin ja, Beitu, soso geratzen zan, ez? Dauka liburu bat, Jamie Oliverrena, eta bertan badago, da gaina errezeta, dana veganoa direna, eta hau tartean agertzen da, noski, otarrainxerik ez dauka, eta berak arrautza botatzen dio, honek arrautza apurtua dauka, baina berak esaten du. Veganoan egin izan ezkero, arrautza bota beharrean, beste barazkiren bat gehitu. Eta bai egiten duena da, saltza, honekin egiten duz, tofuarekin. Hau da, tamarindoa eta dana, eta tofua birrindu egiten du, eta saltza moduan gehitzen dio. Ez dira, tofu busketak ikusten. Beste aukera bat, hor pila daude, eta gaina, segun Tailandian nun, modu batera beste egiten da. Tofua alde batetik, otarraizka bestetik, baratxuri pixka bat gehituko diogu, eta esan dako, hauekin goituguna da, ontzen jarriko ditugu, eta tardatzen duguna gainerako saia prestatzen, Ordu bat zelena hoen eskero, hobeto. Bai, ez, zapore gehiagukiko dago. Hori da. Soja saltza pixka bat, gero, esan dakoa, sesamo olio pixka bat, ze honek zapore asko dauka benetan, eta bukatzeko gure arrain saltza. Eta hau nik oso ausarta naiz batzutan. Eta hartu eta trago bat eman dira. Ez da gomendakarria. Jose, gor benetan, Ez da gomendakarria. Motozu, nera itxona japonier batera joan zanien da, wasabi esatu zen guacamole pentsetan zala. Eta, bai, ez da hain ausarta izan bihar bizitzan. Nik wasabiarekin nire lehen esperientzia holan izan zen, Austrian, North Faceeko lako, esan nire itxona esan dutenian zuzinen. Ez, nik hartu, eta hain naben, holan, jentia guztien nuen pixka, nik koiaraka da. Pla! Hartu ondo igurtzi nabenan, sartu naben, eta gero, irriparra. Zuk, ikusten duzuna mundu guztia zuri behira dauela. Arrain saltzakin bardina indozu. Bai, baina ez ditea, ez dago ninor behira. Ordan indo. Arrain saltza egisa da, saltza itxustela olako botila handi batzutan, eitzen dela, arrain azurrekin, da badaukala, zaporia bitxia, baina usaia askoz be bitxiagoa. Beraz, nik ez dakit zelan ez dutzu nien atzera hori usaintzerakoan. Ostrana okerragoa da, Patri. Ostrana hori bai, hartzitu egiten dituzte ostra behiak. Osea, ez da, zerbait kakotxen artean usteldu indena. Hartzitu deitzen dugu oso fin geratzen da hartzitzeana, baina, usteldu, han lehortiken da, ez? Eta, hau, oso gazia. Bai, egisa da, erabiltzen dela, puntu gazia emoteko. Ekitzu, sukaldaritza, Asian erabiltzen den sukaldaritzan, batzutan soja saltza, arrain saltza, osta saltza eta hori erabiltzen dela, gatza ordezkatzeko. Berez, hemen, ez dakit, platero batzuetan, Italian edo, antxoa erabiliko bezala saltza inortasuna emoteko, erabiltzen daue, hori ez, arrain saltza. Gure Euskal Herriko garuma izango zana. Hemen antzinen. Orduan, euren garuma da, arrain saltza. Eta egia da, zuitu gaza olako gauzak hartzen eta badaukate puntu bat olan bizia da, eta gaur egun horren famatu den umami izadero ez, hemen erabilalko genuke, eta eskatu egiten dizu, ez, hori daztatzea. Da, tamarindoa lehen probatu, eta, ostra, lehenko oso mikatzen da, baina gero esate dizu, beste pixka bat, eta, exageratu gabe, baina badauka zerbait olako puntu bat eskatu egiten dizuna gehiago hartzeko. Patri, niko ingo ditut, gero hau esan dagoa, guokean inbar dugunez, eta salteatu, utziko dut dana barazkiak eta prest. Tipuleta, hainbat barazki ezberdin ikusi ditut, pila bat errezetetan botatzen dizkiotena. Gari zainzuriak sekula. Gari zainzuriak baita, bai. Pastai baten? Ikusi ditut, eta, Jamie Oliver, 40 milioi fakturatzen ditu urtean, tipo horrek egiten badu, gun nor gara ez eiteko hori. Bakizu, gaina erakutzik, nola puskara, puskatzen da lekutik, gutxi gora era. Horrek txoixua botatzen dutzen paia. Eta guk, aste hontan Biteli anderinoak txoixua bota dio arrozari. Arroz Errioxarra.
Bueno, tofua txinan asmatutako proteina bada, eta azkenean itzen da soja esnia, mamitu, ez? Apurtxo bat, koagulatu bezala. Eta aintzinatik datorren ohitura bada, esaten dabe, Kristo aurretik ja, tofua jatu zutela, baukala bere historia. Osea zeukaten orduan, Sojatik dator, eta egisa da, lekale badala, proteina pila baditxula, berez, nutrizionalki oso interesgarrixa, proteina iturri bezala, eta, hainbat sukalaritza teknikakin ondo ematen dana. Gu beti esaten dugu, tofua sosoa dala, ez? Edo behintzat, ospe hori dauka. Baina, ez dakit, pasta egosi bat bezala da, arroz txuri bat bezala. Berakatza sartzen botazu, askoz bebeto geratzen da, pikante apurtxo bat, saltzaren bat, apurtxo bat, sapore hori altzatzeko. Eta mendebaldian egia da, nik uste dut, ospia aukizauela, 80. hamarkadan edo, ez dakit, osasuntxu jatian aldera, edo animandien ongizatian aldera jota, hasi ziren ikusten, hemen txera ez, hasi ginen soja esnia ikusten, hasi ginen soja jogurrak eta ikusten, eta hasi ginen tofua ikusten, lehengo aldiz. Eta, soja eta tofuan munduan, hainbat desberdin dauz. Paztaia itxeko aukeratu bidana da tofu irmoa. Hau da, gogorra datorrena, zehor, tofu desberdina dauz. Bata bau, deitzen dela... Leuna, edo, ez? Esan dugu, esan. Baina dau, sedazkoa. Silken tofua, silken ingelesez seda. Eta sedazkoa zera oso biguna. Eta hartzen dozunean daia, mosten dozunean ja desegin itzen da. Hori flan bezala edo hartzen da. Baina honetarako nahi duguna gero salteatzeko da kurruskari geratzeko da tofu irmoa. Hone bixak hemen supermerkatuta den da gehienetan hori aurkitzu leike. Gero badauz... Irmoa bestia ez da inerreza, Biguna, leuna... Leku baten bakarrik aurkitu dut eta supermerkatu ondietan ez dut aurkitu leuna. Supermerkatu asiatikoetan danetan dago. Horietan igual bai. Hor danetan dago, eta bestela aurkitzen da, igual ez da hain erresa bestia baina aurkitzen da. Eta gero zaporetakoak eta bebai badauz, jendeak saltzea dut, soja saltzan ondua, badau bat mediterranearra deitzen dana, tomate lehorrekin eta oreganoarekin. Ketua dago, ez? Ketua bai da honeko ohikoa. Erabili izan dugu. Eta badau bat, alesandako danak izango ziela horan, tofu kiratxua, edo kirazduna. Ja, izen horrekin, hor, marketing arazoa badago. Holan ezin dozu. Tofu deitu jozu ez da rokeforrerara, ez dakit ondua, modu, baina hor kiraztu. Osea, ni zerbait kiratza daukanean zer zatu duzu? Ez. Bueno, zuk arrain salda hartu duzu. Baina izana nola da, izena esan salda kiraztua, ez, esan arrain saltza. Orduan, hor, trampa bada, urrengorako badakit. Bueno, Patri, zebestela mostingo izu gero. Esan dakoa, fideoak sartuko ditut, ondo, barneratu eta zua itzaliko dut eta hemen utziko ditut 3 minutu beroarekin egiten, hauek azkar egiten dira. Beste fideoekin konparatuta, gure pastarekin konparatuta, ez dauka zekusi. Hone 2 minututan edo eitzen die. Tofu kirazduna, kiratxa nondik dator? Bertan hartzitzen da olako salda baten, eta hor ematen ditu hilabetiak eta hilabetiak. Beraz, hori produktu delikatesen bezala hartzen da, guk hemen ez dugu ezagutzen, baina oso ohikoa da adibidez Txina eta Taiwanen plater desberdinetarako. Beraz, hortxe dau. Gero, badau, almendra tofua, ez dala sojakin itzen, baina, almendrakin egiten da, baina testuran oso antzerakoa da, bai da olako bloke antzerako bat, laukitan mosten dana, ondu eta jan egiten dana. Beraz, gehiago panakota antzerako bat. Eta tofuakin gogoratu indekela plater gozoak zein gaziak, bai. Gaziak zein gozoak. Nik osoa ez dut ezautzen, ez da tofuarekin ezautzen duan baten bat. Ez dugu egin zer osoa hemen. Nik uste panakotaren bat edo igual lehen gure historia beltzean auki izan dugu astelen veganoen atala. Bai, baina eta gozoa bai, Eta baita nik uste panakotaren bat egin jogula tofuakin. Ez nago lan ziur, baina nik uste bai. Saltza ingo dut, Patrik, gero gainetik botako diun saltza. Hemen dauka tamarindoa. Tamarindo krema, eta egia da, eunekon tamarindoa da, ez dauka ezer gehiago, eta oso mikatza da, oso mikatza. Honi botako diogu, sesamo, olio, txantxabal, lehen bezala, gero, arrain, saltza, beste pixka bat, eta soja saltza bai, hau dena botako diogu.
Orduan, bueno, potentea da zerbait da, Zeko osatuko du hau pixkat? Azukrea. Hemen ikusi dut errezetan batzutan, azukrea karamelatu egiten dutela, karamelu bat, lehorra esaten dana, eta gorritzen hasten danean, gainerako segaia bota, eta horrek ematen diola beste ikutu bat, nortasun gehiago, azkenean. Eta azkenean honi emango dio da, lima baten sukua botako diot, eta horrek, bizigarri puntu bat, baina behin zutatik kanpo daukagula. Orduan hau, martxa. Saltza izango da azkenean, tamarindoa bezala, Tamarindoa da, tamarindo zuaitzetik ataratzen den fruitu bat, kanpotik da leka bat bezala, leka marroiska bat, eta barruko fruta da oso krematxua bezala, horrekin pasta bat lortzen da, eta potuetan saltza dituzte. Zaporia zigorrek esan daben bezala, mikatza da, eta hauka zaporik gazigozoa bezala, hau Afrikan asko erabiltzen da, bertan dauka jatorrixa, eta tamar indi hitzak nahi esan, Indiako datila. Berez, datil bezala ezagutzen zen, gaur egun oso preziatua Mexikon, bertan itxe dituzte gozokiak, txupatxusak badanak, itxe dituzte olako gauza pila bat, eta Asian bebai oso tipikoa da, batez Tailandian. Erresuma batuan ere badaukate, errezetan batzutan danik ikusi ditut baita, tamarindoa erabiltzen dutela, baina guk egia esan, gaur egun holan dendetan nik ez dut inoz aurkitu, hau, interneten ero sartzen bazarete, aukera egoten daulako denda berezietan, baina bestela, ziur denden baten salduko dutela, Eta bestela, kimetze deitu, eta Tailandian jarraitzen daren bitartean, erosi daixela potoren bat ekartzen. Utziko dute? Han, zein zan, fruta, ezitzan ekarri, hango fruta hori ustelo. Frutak ezi dituzu bate ekarri. Baina, zuk duriana esaten duzu, ez? Frutak irazduna, bai. Kimetz, Etxabe, Gipuzkoar aktorea, gaztea, zumaiarra, eta guk ETB-en nola ez ezagutzen dugula, guazen saioan ikusi dugulako, ez? Nik uste dut Euskal Aktoren kantera, gaztetan, bai. Baina, Madrien ikasi dau, arte eszenikoak, Donostin bai ikasi izan dau, eta gaur egun aldugu ikusi Innato Netflixeko saioan, eta, antzerkian, zinean, naiz eta oso gaztea izan, karrera luzea. Zabala, ez? Bai. Badabi, lanian. Bai. Hombre, Tailandiara juteko emondotza. Zeo zer ringo dau, lan barik ez da jongo Tailandia daño. Pentsau, bere ibilbide zinematografikoan aldugu aurkitu 2022ko Izua, 2021an Izaben Hormak, eta 2019an Comerse el Marrón. Hau da, tamarindoa, jan. Ez broma. Eta, egin ditxu bere antzeslan pila bat. Ona, titulua, Comerse el Marrón. Ez, baina, egia da, izu. Vale, salteatzen hasiko naiz, Patri. Esan dago, lehenengo ingoitu dana, lehenengo tofua salteatuko du pixkat, gero otarrinskak, ero alderantziz, otarrinskak eta gero tofuari zaporea emango diote, nahi izan eskero, plater batera pasa, eta gero, hemen jarri ditudan gure tipuleta, baratxuria bebai, tipuleta, garizain zuriak, garizain zurien buruak ere bai, hau salteatuko ditugu, eta berez horrezetan jarri zuet, kakaueteak, gordinak ez ditu lortu habeia, txigortua daude, berez egiten dutean, eta errezeta guztietan kakaueteak eramate dituzte bai ero bai, bukaera nolan berrinduta, salteatu egiten dituzte, hemen pixka lehenengo, pixkat, esan dezagun, txigortu egiten dituzte kakauete gordinak, eta gero hiek, eotu egiten dituzte motrailuan, eta gainetik botatzen dizkiote. Nik ez ditu danez egurkitu, pausu hori kendu egiten. Orduan, berriro ere, sesamo, olio, bat, eta hemen salteatuko ditu, lehenengo otarrizkak, eta gero tofua. Platertxoa atatzen badizu, Patri? Platerza, handia, ez? Biak, hori, lauki hori. Bigai. Hori, eskerrik asko. Zigor, gaur esadozu egun borobila dela. 89. programa, baina egutegian ikusten badugu, bihar da egun borobila. Zeba. Behintzat, bikotiakin ospatzeko, ez? Valentin deuna eguna. Gaur ere. Bihar, gaur, eta atzo, eta etzidamu, eta dana die egunak. Hau engozatzazun bikotea ebiz maialeni, platera gu... Zuak izo, niri aizego gustatzen zaila. Gixatuak eta holako gauza... Niri hori, eta gitarkume baten burua labian erretzen da honean, da esaten du, zein dozu oinguan, jalas li hau. Hori, niri bomboi batzuekin ez hon. Maialen ez da horietakoa. Baina, zuk ospatzen dozu, San Valentin eguna? Ez. Lehen gaztetan onartzen dut, opariak inditu da egun hortan. Bai? Ni bai. Hola, narrosakin joan da bomboiak. Nera benitzenian da... Nera betan gainera? Nera betan izan ditut, bikotiari, opariak eta onartzen dut.
hori kuadriakoek enteratu gabe, noski. Mesedez, enteratzen mazien ja... Kuadriakoen aurrian ez nik. Sekul, gara, ez. Oso, simplea, basurdea, badakizu. Bai, gazeta bai, oinez. Baina ointxe, planta bardina zabiz eitzen eta gero etxen ospatzen duzu, edo benetan da ez duzu ospatzen? Benetan gaur, dakigu, irratian entzuten duzulako, edo komunikabideetan entzuten duzulako, baina... Bueno, zigor, edo gaur egun, supermerkatura edo dendetara hurbiltzen zarelako, eta bihotz formakin, dana dago bihotz forman. Bomboiz beteta, kaba eta txampanez beteta, bihotz gorriz, larroxaz beteta. Bai. Askotan, naiz eta zu eso hartu. Arrandegira joan da, eta lehatza daukatean forma eman da bihotz itxurakin jartzen dute. Bueno, lehatza izango zan, betxu, San Valentineko menurako, plater aproposa. Baina badagoela menu bat bereziki ona dana... Ez dakit bereziki ona dan edo, baina egun honetarako egia da, tipikoa dela. Bonboiak zuk aipatu dituzu. Gero, bihotz formako tartaketa hemen atzien dago, Bai. Bihotz formako tartaketa eramaten dira, ikusten dira. Sagar tarta bat, igual, ostore bat, bihotz formakin, edo olako gauzak pizzak bebai jendeak itxeitxu, bihotz formakin. Nik uste txorireko lehengo urtien nerien, inauela bihotz formako pizza bat. Justo olako egun baten. Baina... Egin izan ditugu, eskaintzak egin izan ditugu olako egunetarako txorien, non hartzen dugu. Baina, hementxe lukenek gure gidoilariak zehaztu oso ondo, atxa edo astuntasuna eragiten dituzten jakiak zaiestea. Hori, berakatz asko, gero... Segun horretan bakarrik ematen dian musua bikotearekin, Ez, baina, gero bikoteakin, hurbiltasun bat nahi badozu, igual... pasta bat berakatzerara, alioli bat, eta holako gauzak igual aldamena dut. Vale. Holako gauzak zaietzi. Eta gero, nik uste dut, zuk eta zure bikotean gustuak errespetatzea, ez? Zuk esan duzuna. Ez dakit, kimetzen bikote izaten bazara, paztai goxo bat. Zigorren bikote izaten bazara, ez dakit, onjona aski bat, holan fuarekin. Ero lan, este barro, ez da itxerriki, edo zin txerriki, erolako, gu etxean gazizalia dira. Nik oso zalean ez, baina... Orduan nik uste dut bada... Eta zuen etxean, biteolik, zerbait egiten duzu berezia gaurko... biharko egunean ingo duzute zerbait jungo zate jatetxen batera... Ez, jatetxetara ez, ni etxian gustatzen jate ospatzea. Bai. Baina, niretako edozein aitzaki ona da, zen nire bastante erromantikanaz. Eta niretako edozein aitzaki da ospatzeko. Egisa da ez ditugula oparixak eitzen, ze oparitu dutu da oparixak erosten. Baina, ospatzea, beti ondo dau. Denisen urte betetzea gainera, otxaiak 12an da, atzo izen zan. Orduan, asteburuan... Opariak horre uste dituzu, asteburuan dana ospatzen dugu. Hau da, maitasuna, urte betetzea, bizitza, eta dana. Ze politia da, baina, gu esaten genduena, baina berdin zaigu segunetako, aitaren eguna, amaren eguna, bikotearen eguna, emakumeen eguna horiek denak egunero izan behar da, eta ez bakarrik egun puntualetan hor gogoratu gure bikoteataz, gure gurasoetaz, eta beste urte eban zehar kasurik ezen, egunero beharko luke hori, eta... hemen, gaur keia daukegu zaitik salteatzen ari garelako, eta ezke jatu, ez daukegu lako zu garro potente batan izaten duten moduan, hau ez ditugu erregoziko, hemen sufritu inbardu, salteatu ingo ditugu, eta behin sartu ditugula gure tipuleta, garizain zuriak, baratxuria, barrura, proteina guztiak. Nik eben zigor, ikusi izan dutena guokean kosinatzen dozunean, indukzioan edo vitroceramikan, olako Jamie Oliver da, olako sukaldari asko ikusi txuk, gero sopleteakin aldi berian gainetik emoten, holan, zu sapore edo erre sapori hori imitatzen nahian. Eta, nik etxean, ez dut inoiz pro, baina... Telebiztarago izango, espektakulo pixa demateko, venga, zen hau itera. Instagrameko bideo batzutan edo ikusten da. Beraz, probatzeko, zuek probatu etxean da, gero kontako zuen. Bai beti eramaten duena zer da? Arrautza. Olako arrautza naski bat ingo du hemen bertan, hau ondo naziko duen bizi-bizi, eta gure fideoak prest daudela, botako ditugu ona, eta hau sartuko dugu gure atal holan plater bakarren atalean, ez patri? Hemen hau janda gero,
ezer gehiago ez du behar, Bueno, eske hemen txe dana daukagu, hidratoa daukagu, proteina daukagu, barazkia dauzkagu, gantza bai osasuntxoa daukagu, Fruta ere kakaotiakin, daukagu. olixuakin, frutatan eta daukagu. Claro, fruta ere sartu diogu, azkenian tamarindoa, fruta, Lima zukua, bai. Lima zukua ere daukagu. Eguneko fruta razioa, bai, barruan. Vale, oin, botako eguna da, saltza, lehen indugun, saltza, orduan hemen, bai izango da hemen zapore asko duen errezeta gaurkoa, Oso na. Aka. Goxo-goxua. Bueno, bueno. gero, dastatuta gauza. Hementxe San Valentin egunian, ze egiten Bai. da bihotzan ikurra zukzeda nengo zein egun. Hori, nola zan? Eskuekin? Oso modernoa, hau, Ba, ikasi dudalako. Iaz ez genuni asko Igertzen denbora... da, igertzen da Hola. euskazula, 18 urteko seme-alabak. Gure garaian holan izango zen, Bai. ez? Baina egia da, bihotzan ikurra nahiko Bara, unibertsala dela. Eta txikiak futbolekoan oin bako zeitzen da. Zer? Hori gola Hori gola dedikatzerakoan. sartuta gero nik esan zen, bitu, itxun baztezu hori nire egun baten partidu baten, pagabari geratuko za bi egun. Bueno, guti. Baina, askok, hartu gola sartuta gurasoi. Hori no zin da, Jo, baina- altzau eskuak inola, Politxa da. lorroa bota lurrera besarkatu lagunak. Zigur, gogoratzen Gurasoei. duzu lehen ez duzula unga, zera zinen? Hau bai nahiko unga da, Utu duzu umiai. Nahi dagoena itxen. Ez, zorionen nireak ez ditu gola sartzen, Ah, defentsa da. Eta ez dut hortik pasatu behar, baina gurasoen bat pasatu, ikusi dut trauma horretatik pasatzen da. Eta beste emozionatu, eskerrik asko txikita. Sortxita bat galdu da, baina neko lan niretzako. Zaken nire ilusio ingo zuten, egisa esan. Bueno, bakitzu ikurrak, bihotzanak hau, Bai. edo hau, ez daukala zerikusirik, ez? Bihotzan ikur unibertsala, benetako bihotz baten itxurakin. Ez, bihotza ez da olako, ez? Hori Neko da. itxusiagoa da, bihotza ez da olan. Bueno, hau bai, Bai. agurot esan, ikur unibertsala dana, bueno, Bai. hau bai, holan hartzen badozu. Ez hainbeste. Aintzinan, gaur egun Libia dauen tokixan, Pikantea bai, ero ez? Bai, Eta- mesedez. Vale, Libia. Asko. Correcto. Eta Libian zauen landare batekin, erlazionatzen da, ez? Landare horrek zaukan guk gaur ezagutze dugun bihotzonen forma. Ah. Eta hori erabiltzen zen antisorgailu bezala. Hau da, jendiak maitasuna eta sexua, holan errepresentatzen zauen, bihotz batekin aintzinatik. Hori da, teoria bat. Beste Vale. batek esaten dau, bi gorputz besarkatuen forma dala. Vale. Eta beste batzuk ikusten daue ipur masailo bat eta bular femeninoak. Zuek ez dakize teoria ikusiko zuen hortik, baina nik landarian aukeratzen dut. Komodina telefonoa deiarena erabili alda? Ez dakit, nik ez dakit. Hori da, ez? Nola da? Hau zer da, ukondo hori ipurdia, hori argazki datatzen dutenean hemen hori ez? Bueno. Imaginazio pixkat ematen badiozu, bai, izan alda, nahi duzuna. Ez, baina, bai, nik entzutan enekin nundi zetorren da, gero landarean eta irakurri nuen da, berezia. Kakaueteak txigortuta eta gainetik botateko. Gero hemen, beraiek soja salteatu algendun hemen, gero gainetik, holan zerbait freskoa, ezberdina, kurruzkari azkenean, ze sojarrena muina hauek badaukate crunch puntu hori gainetik botako dugu. Orduan, biteli, plater bat ateratzen badiazu. Sakona igual, ez? Holan gu Bai, kantzerako. handia, sakona, beldur gabe, ze, hau, nire lagun batek esango zara moduan, zerri bazka. Ahí ba. Bueno, Kimetz, ez da, etorreko zainar, o... Ez dakigu. Handi, Tailandiatik jarraituko horrek. Jo, antxe jarraitzen badau, idixua ja oindala aste batzuk bidera eskun, Bueno. Igual hain jarraituko dau. Hau, bueno, garbitxingo du, bilu, lehen hemen induana da, otarrizken buruekin, salda bat egin dut, ze lehorra geratzen bada, salda pixkat eta esan dut. Bueno, beraiek ez dut egiten hau, baina nik ez dut, nik nire aportazio egingo diot errezeta honi, eta salda bat egin du, baina holan utziko du. Oin, kakauete, berrindu batzu gainetik, eta esan dagoa. So jarnamuinak, ensaladai botaldizkio zuenak, ero gure gaurko errezeta honi. Eta hemen daukazue gure otarrainska eta tofu patpaia. Eta gukitzen dago normalien bebai, holan, tipulina fina, Tipulina fina, baina ez nuen aurkitu eta tipuleta botal diogu. Gero,
lima atal batzuk gainetik botatzeko nahi izan eskero pixka bat. Seguna. Ikulina fina nahi zu? Bueno, zeatik ez. Ondo geratzen da beti. Legunien, daud bat, holan, katxondua dela sare sozialetan. Gatza botatzen baduzu zure eskuekin zikina dela. Horrela botatzen baduzu garbia da. Latezeko guanteak erabiltzen baituzu garbia zara. Eskuekin ez, baina latezeko hoiekin auskalo zer egiten duzu. Bueno, ja, hoi ez jatela. Vale, bai. Gora etortzen ez, biteli, bai, gizu, ni moztu inberze. Ja, ba. Goxua zigor. Mira bauka, saltzak emototzen puntu hori, azidoa, puntu batetik lan limakin, gozoa, tofua putxu bat hartuko dana. Ez, tofua nigan dut eta oso gozoa da. Eta dakizue, tofua proteina jateko, beste modu bat interesgarria. Benetan zigor oso fina, beraz, bueno, Jimetz, etorri taper batekin hemen soberan geratu da, eta ontxe postre batenko, mango, sticky rice. Venga. Zigor, patai batek zer eskatzen dago? Beste bat? Postre hon bat! Ez, hau, plater nagusi bezala indau, baina, bueno, Tailandian geratzen gara, eta ingo mango sticky rice bertako postre bat dana, nahi dauena esan, mangoa arroz krematxuarekin, edo arroz itxaskorrarekin. Hori da. Beraz, errezeta holaxe joango da. Arroza garbitxuko, ura garden atara arte, eta gero egoze ingo. Arroza egosten dan bitxartean, kasolatxo txiki baten kokoesnia 60 gramo azukrekin berotuko, azukria disolbatu arte. Arroza inja dauenean, saltzakin nahasi da 20 minutuz egoten utziko. Denbora horretan saltza bat ingo kokoesnia eta azukra putxo batekin, zuertainean jarri, ura eta hartu almidoia nahasi eta kasolatxora gehituko kokoesnia saltza loditxu dadin. Mangoa zatitu, eta gero plater baten arroza jarri, saltzakin guzti da mangoakin eta sesamoaziekin zerbitzatu. Beraz, listo, hemen txaukagun arroz baritatea, justo taldekide batek galdetu, ez da, ze arroz mota da, ze? Arroza bada oso luzea, oso txuria, eta hau da, glutinosoa deitzen dana, edo arroz, likatxua errezeta hau itxeko, aproposa. Nik marka tailandiar batetik erosi dut, interneten, gure dendetan ez dago eskuragarri, baina, interneten dana aldan ez lortu gaur egun, hoixe lortu dut. Beraz, uretatik lehenko pasakot egosteko, ura garden arte. Hau da, almidoia guztiz kentzeko, da gero, askoz be krematxua hau ataratzeko. Azkenean, honen asmoa bada, ataratzen daulako budin txikitxo bat. Ez da gure arroz esnia bezala, likidua dela, baizik eta da nahiko, batek esango zaren bezala, masakotia. Trinkoa, hori da. Beraz, hemen txaukat irastontzi bat, da joango naz ura garden atara. Hemen egia da, hori, arroz glutaminoso, jenteak entzuten duenean da erabiltzen dela errezeta hauetan, eta glutenik ez da, glutaminosoa entzun da, jendeak uste du, glutena dauka? Ez dauka inungo glutenik, daukana da, amilopektina pila bat, eta horrek egiten duena da, itxaskorra eta geratzea, eta hemen kontatu izan du histori hori. Badaude, Txinako harresiaren atal batzuk non bukatu inzitzaien masa eta arroz hau daukate jarrita harri bitartean. Harritzar hoien bitartea horrek ezer gaberen ikustut ez zirela mugituko, baina badaude astarnak eta non arroza erabili zuten baiteko argamasa moduan edo zemento moduan tramo egile. Orduan, pentsa nola geratzen da. Hau, egia da badalango Tailandiako postre oso tipiko bat, eta askotan ikuste ara juten bazareten, normalean hau eskaintzen dizute, hango mangoak zoragarria dira. Hango mangoak ez du ezer behar. Baina, nik ikusten dut bi mango ekarri dizkiazula, eta bat ezberdina da, Biteli. Frutan dara joan, eta mangoa erosin hauen, hau, tipikoa edo guk ezagutzen dugun gehiago barietatea. Eta gero ikusten hauen, hau, holan beste txikia zala, eta galdetu notzan, ze mango da hau? Esan zuten, mango ataufo deitzen dela, eta da, normala baino, apurtxo bat garratzaua. Esan hauen, betxu, maidazu da, ekarriko gero probatuko dugu. Ia, kontrastea gustatakakun gehiago, garratzakin edo gozo aldera joko. Gozo aldera jota hemen gau saltza bat, hemen txau gau arroza egosten, eta gero arroza pausatzen usten dugunean behin egositxa dagoela, egin gau saltza bat, hemen txau euskat.
200 mililitro koko esne. Bai. Hau zein, latakua hori ekartzen dana, ez? Hori trinko-trinkoa dana, ez? Hori, da hemen txauskat, 60 gramo azukre. Hau, berotzen jarriko. Osondo. Eta egoten utziko. Esan dakua, hau, deseginen gau, edo, bueno, asmoa da, azukrea disolbatzia. Bai. Behin arroza, egositxe dauenean, hau, ona daukau, eta geratuko jako, 20 minutu ustien, olako arroza. Bale, hau da orduan, arroza egosita, gehi koko esnea, gehi azukrea. Hori galdera bat. Nik hori jaten dudanean, hemen itxatziko zait gerri bueltan, da honi itxura horrekin. Horregatxe gaitzen da. Ni naho, adin batekin, olako gauzak, kontu zibili baren. Horregatxe gaitzen da, arroz itxaskorra. Gerri bueltan itxasten dalako, eta ez duzulako egintzen, ume txikia danen, eta, zurekin deko guzti eta hemen gerritik ebatuta. Berdin da hori. Bueno, bitxartian nengo kokoakin, azkenean arrozonen bere iztasuna, bada koko zapore, oso sakona daukala. Beraz, hemen txe, betxu, baukat. Koko esne geixau, zuk esan dakoa, latakua. Bai. Eta hemen txe ingo, azukriakin, pero etxo hau, kanpora, azukriakin, eta gero, hemen gorputz apurtxo bat geixau, almidoia eta urakin. Vale, eta hau gero gehituko diozu harri, hangoari, gero gainetik jatzen. Vale, oso ondo. Bueno, hemen, egia da, nahi baduzu arroz hau hemen aurkitzea oso zaila da, hemen hau Malasia, Tailandia, inguru horietan, Laos da ekoizle handiena, eta hango gastronomian toki nabarmena, asko erabiltzen den zerbait da, gainera erabiltzen dute, guk hemen ogia erabiltzen du moduan, arroz hau beti izaten dute egiten, eta badukute bere prozedura berezia. Egia da, gaur guk indugu hemen gure aldera, etxean ingo genuke bezala, erraz aldera, baina berez han egiten dutena uretan beratzen egiten dute, eta gero lurrunetan, gaina beratzen egun batetik bestera, eta lurrunetan egosten dute, beraik hemen dauzkaten, olako lurrunetako ontzi batean, hemen azpian. Ura ongo zan, eta lurrune horrekin egosiko genuke arroz hau. Hainbat eta hainbat errezetetan erabiltzen dute, baina esan dagoa, lagungarri moduan, eta egunero egiten den zerbait dela, bezperan goizian hartu eta egin arroz hau, eta gero utzi gainera uzten dute ontzian bertan, epela mantendu da egin. Eta epela erabiltzen dute, janariekin, eta hori. Orduan, beraien elikaduran oinarrian dagoen zerbait, errezeta hogeita nahi baduzue, erosi, baina hemengo edozein arrozakin, zaporeak azkenean, arrozak ez dauka zapore gehiagin. Daukana da berezitasuna testura, baina zaporea zen izango du arrozonek. Mangoarena, kokoarena, ez? Arrozak bakarrik kokoarena, segero mangoa egia da, lagungarri bezala joaten dela, horako guarnizio bezala. Hemen txe, koko saltza loditzeko, koko esnea nahiko lodia da berez, baina, karamelu testura hori edo emateko, hemen txe, ura eta hartu almidoia nahasi ditut, berez. Horra botako, eta ziko gara nahazten, loditu arte dago izango da, gero gainetik joango da siropantzerakoa, karamelua edo. Eta zu pentsa, kagan, normalak ero, hau, ez zanda egotian, gure txabe, gixajoa. Hau janda ero, hango beruarekin, baduze beru iten da benan. Hun ondartza da, planta ban, da pum, justo, jungo zara hori ilargiaren festara, karo, adin honekin, hau handik ibiliko zan, seguro. Eta holako jaietaran, baina askoz gehiago egiteko gogorik ez du ematen, egia esan gu, Tailandian izan ginenean, ez gaude oituta, nien oituta. Zu bintzat korriketan ibilizi. Ez que nien, berea, espada meritua. Baina, Biteli, zu badakizu, zuk hemen, zuk indozu inoiz Euripian korrika? Ez. Ez dozu inoiz Euripian? Baina, bale. Xirimiri batekin bai, baina. Errazau jarriko dizut. Pasioan ibilizan inoiz potzuak zapaltzen. Zapatia behidea, txof, bai. Bueno, horko maratoian, 2 ordu terdi eraman da gero, zapatiak txof egiten zuten, baina txof, horrela zapaldu eta ur burbuiak ateatzen ziren, eta zan norberaren izerdearena. Hemen, anuaguneak, ura erateko eta bengo Donostiko maratoia, behobian izaten dira, 5 kilometro. Han 2 kilometro bat zegoen, bestela jendia erori ingo zan. Ez dago, han kirola itea ez da natura, ez da osasuntxua. Ez da osasuntxua, olako beroarekin korrik aitea bintzat, ez da osasuntxua. Bai, ezetasuna dauen azkenean toki baten. Ezetasun, han ja kalian egotia ja izerritan zaz. Ja.
zu pentsak horrik egiten. Nik nire banatuiko inoizko denbora txarrena inuen, eta ala ere zai laugarren eratu nintzen, ala ere, nik uste zen maila zegoen, ni laugarren eratzeko maila handirik ez zegoen. Hori ni akordatzenaz, pandemia gara izan eta spin klasiak itxen ginura maskariakin. Eta gero, andere inoak esatu euskon, gero, maskariak entzun duzuenean ikusiko zu zelako askazo izan. Hori egiten da, balago entrenamentu bat, hipopsian deitzen dana, oxigeno gutxio hartzen duzula, eta horrekin entrenatzen du, da orduan zure gorputza derrigortzen duzu globulo gorri gehiago egitera, oxigenoa eraman izateko muskuluetara, ez? Eta hori bada entrenamendu teknika bat. Hala ere, aukeran, pandemiana pasatzen, utzi maskarillak alde batera, eta hain behar duzu kirola intzazue, hartu arnaza, eta nahi bat zuelako gailu bat erosi, baina badaude batzuk erosten dutela daulako tubo berezi gailuan motortxo bat daukana, jartzen dizute olako maskarat, tubo batekin haizea etorze zaizu, baina da oxigeno gutxiagokin, hau da, egongo hazinan 3.000 metrotara, eta horrekin da entrenamendu bat. Baina hori ja profesionala basa, zenik ezautzen du jendia, ez dala kiroleti bizita, olako gailuak erosten da, eta azkenean, portaleko honena izateko, haizu, zoriontzu bazara, erostu. Hori da. Eta diru aldin badukazu, erabili. Zatik ez. Hementxe, osagai guztiak, prest ditugu. Mangoa inoguna da, zuritu, ezurra bakitzu zentruan daukala, hementxe, holaxe jarriko, poli-polik, eta arroza hemen sartuko, holako katilutxo baten. Hau, raziokoa izango da. Eta gero, saltzau gainetik. Saltzau arrozan gainetik. Ja, arrozak bera itxen dauen edo hor geratzen da. Zeba da pixutxua. Koiara bat. Hemen da, budinak atatzen duzu modu, holako golpe lehorra hor, pa! A ber, erortzen dan. Hori da. Nola bait? Atara da. Beraz, ontsa. Pasa beste koiaratxo bat, meza? Bai, txikia hundia. Ba, hundia. Venga. Eta hemen txaukagun saltza. Ja, lodixa geratzen dala. Gainetik jarriko zau. Eta hau da, esan dakua, arroz esne bat, baina zuramak itxen dauen modura, Tailandean jaixo bazan. Orduan, koko apurtxo bat gainetik. Bauko gai, koko birrindua huerrestan ez dutezan, baina, koko birrindua, bada, ez koko gaietetarako da holan erabiltzen dana. Beraz, hau, holan gainetik. Eta koko birrindua, bitxo. Eta sesamoa, hementxe, menda ostotxo bat aukiezkero, koloria moto dutza, eta politxe ikin daue bai. Baina, gaurkoan, horaxe prest, gure mangoa eta arroza Tailandiarerara. Ia ba. Hau, sarrezkarekin igual betu? Nahi dut esat, hartu alizateko mango pixkat? Nahi ez? Mango apurtxo bat eta? Una. Oso, ona. Haurko menua politxa, Bai, esotikoa esan dezagun, Eta holakoak sartzen ditugu nizean, tradizionalak ere, baina gauza berriak ere sartzen ditugu. Hau esan da, asteburua hor daukagu ate joka, zuek ondo pasatu, eta azkenean etorri gurekin, hemen izango dela, ez bi errezetak. Agur!